Kaixo, egunon, aspaldidan izatela, hitzek aldauta eskeule, ez? Ja, euskeraz jarrute dugu itxiten, oso asko, ez egoki. Bada eziketa, beti izan ez dena. Eziketa da domaketa. Ezi animali egite. Eta humie egitezako erakutsi. Eta bate beste egite erakutsi doze. Nola di, da ez din. Gaur egun topaet, haidie, eta legun topa nun, Eusko Jaurlaritzako gazte aukera, eta hontan, emantzipa. Plana. Eta kontengo zu, eta jartzau, ota bost, ota behatzi, urte bitarteko gazteen emantzipazioa bultzatzeko. Eta bostetik, ota behatzire arteko bitarteko gaztiei. Ozen, behar ez dago, gazti hor. Eta behar, eta emantzipazio berrik daukenik ez. Eta emantzipa berrik hor, zergatik diot nik gaudana. Emantzipa erdiratik hartutu gitzea. Jarraitu ingo dugu, bat hori ikusite. Gero, nola, inberdan, eskaeri. Hemen da, uste dira, 300 $, 300 $, bi, otalau hilabeteko gehienez, ordaintzeko hipoteka, gobestiek, eta da laguntza bat. Laguntza, han beti laguntzi pentsatzen dut dela diru matie. Ja bihurtu geha, kaja baten, eta kaja horren arduradunek die, hori bai, hori bai, eta laguntzek ematen, laguntzek. Hori laguntzi ez da, baina hori aldauteak zer da laguntzi. Eta eskaera egiteko oso erreza da. Eta hemen jartzen digute behitu zein errez dan, zipa berrin daun neska hori hor, jarrite egiten ez. Eta berdezu, atea, back Q horietako bat, denona ikus palin baude, ja, apuntauta, leku guztietan da danak gurie, oindik gene, back Q identifikazio elektronikoa behar dezu, eske laguntze berri naho, eta gainare hori eta berdet, mobil batetik edo ordenadore batetik, eta jakinen berrezu hori egiten, eta hori dana, ez? Osea, lortzea erreza da. Eta emantzipa. Nundi hartu emantzipa? Letu gizu erdera zer dan la emancipación. Significa liberar a un menor de edad del cuidado y control de sus padres. La emancipación puede producirse por efecto de la ley o por una orden de la corte. Osea, zertan gabiltza. Guztiz, lekuz kanpo. Betatzen egia, ikiarrizko aurrerapen egiten egiala, eta egiana da, oztopatzen, gure umien ongi garatze bat. Oztopatzen guztiz, eta danak, eta bihurtzen, ja, 14 urteako erabaki batzu hartzea azkebe, benetan, gurasoi dago gehienak, eta gero, emantzipa berrin daude, ota bostetik, ota behatzi artean, urtietan, gaztiek dila esan ez gainea. Ni uste, baina, ja, itxutute hau eta ez dugu ikusten.